Zitorri zara, baina esan didazu, nola... Era ekologikoan, agusek esango luken bezala. Bai, ekologikoan, baina ez dut oso ondo, ulertu ze. Ekologikoan izango izateke ez dut Donostiarra izanik, txapa, oinez, etorrita. Hala kotxea erabiliz, zaindu dezakegu geixiago gure ingurukin. Hala da, Europa iparraldean asko erabiltzen den gidatzeko era da hau, eta hemen EBEK, Euskal Energiaren Erakundeak edo, bai, EBEK, badakizu, nola da, eberen aholkuak bete eta horrezko energia. Nola bestu duen, energia. Zondo, Ikasten ari gara, alde egiten dugu ekologia, energia eta erabiltzeko, baina ez da errexo izaten. Bai. EBEK emate ditu honako ikastarauek, ekontraibin ikastarauek. Bai, baina ni ez naiz kantatzera etorri ona, bakizu, eguraldi ona dugu egun hauetan, zuk gu baino beto badakizu. Beraz, ikusi. Lehenengo goz izango litzateke beharrezkoak ez diren gauzak edo pisua kotxetik kendu, edo pisua eraman behar baldin badegu bintza, kotxean zehar ondo banatu. Komenigarria izaten da, 50 kilometro orduko baino gutxiago baldin bada, lehioa jeistea, baino ez guztiz, eta gero airea 50 kilometrotatik gora. Gauza bada lehioena, pisuarena, baina era berezi batean ere arrankatu behar da kotxea, ez? A ber, nola egin barko genuke? Bai, printzipioz, jendea ohituta dago, arrankatzen dugunean azeladorea do zanpatzea, ez? Eta hori berez kontsumarentzako oso txarra da eta baita ere kotxearentzat. Orduan gomendatzen da, arrankatzen dugunean, azeladorea zapaldu gabe arrankatzea. Zuk ondo esplikatu, ze gero, nik gero egin bat. Bai. A ber, zu argi bide. Bueno, behin kotxea arrankatuta, martxak ere era berezi batean jendea dago ohituta lehenengoa erabiltzea zirkulatzeko, ez? Lehenengoa erabiliko dugu bakarrik, martxan jartzeko. Eta 1200 revoluzioetara iristen geanean edo, bigarren martxara pasatzen geha zuzenean. Eta gero ja, hortik aurrera, saiatuko geha jeisten revoluzioak edo, ez? Jendea dago ohituta gidatzea, ez dakik, 2500, 3000 revoluzioetan. Gu egingo duguna izango da, 1500, 2000 tarte horretan ja martxa saldatu. Errepide honetan, eta gu 40 kilometro orduko baldin bagoaz, gutxi gora bera zen martxetan jun barko ginen. Bai laugarren, bai bosgarren martxan. Baina adibidez goaz 40 eta goaz bosgarren martxan. Praktika iritsi zen, eta, bueno, erdi. Ateratzen geha lehenengoan, ez? Hori, lehenengoa motzagin. Sartu ja bigarrena. Hori da. Eta baina egingo dugu bigarrenetik laugarrenera. Sartu laugarrena zuzenean. Zinte? Lasai, hirugarrena sartu bat. Hain frenatzeko? Orain, joan zaitez frenatzen eta egingo dugu bosgarrenetik hirugarrenera, nahi bat. Zonatu zazu, eta orain bosgarrenetik hirugarrenera, laugarrenera. Vale, hor, ez? Hori zauritzak, hori da, primera. A ber, itxaso, ze esan dugu lehen. Hori da, lehen esan duguna, ohitura dagoela lehioa jisteko. Hori da, saietu barrean ez egiten. Lehioak igota, bale. Lasai. Gidatzeko modu honetan, saietu bargea lasaiago joaten. Bueno, Joseba, kostatu zait, ez? Pixka bat, baina ze, aprobatu amaten dira? Bai, hombre, bai. Lehenengo aldia izateko bai, aprobatu. Bai, hau hiru aldiz egin, eta ja laugarrenean ja seguru hobeto ingotzula. Bueno, Andoni, entzun dezu, urrengoazu. Nila aprobatu dauka, baina urrengoazu.